San Ferminak egunez, gauez eta arratsaldez 24 ordutan gozatzekoak dira. Dagoeneko egon gara erraldoi eta kilikiekin, ondotik San Fermini omena edo ofrenda ere ikusi dugu eta dantzariekin egoteko ere aukera izan dugu. Eta zuei mila esker hemen egoteagatik gurekin batera eta San Ferminak hurbil-hurbiletik bizitzeagatik. Eta badakizue San Ferminetaz gozatzen jarraitu nahi baduzue, jarraitu gurekin. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.